urteko bigarren tailerra zien ugalketari buruz doa eta beti egiten ditugu bi leku ezberdinetan. Alde batetik Kristianea Fundazioan eta bestalde Ulia Kolore Baratzetan. Tailer hori neguan beti antolatzen dugu pixkat garai onena delako bueno, nola gauza guztiak ezarri behar ditugun gure baratzak haziak ongi egiteko. Orduan horregatik egiten dugu neguan oraindik ez dugulako hasi baratzeko lanarekin. Tailer honetan aipatzen dugu gai importantenak ugalketa on bat egiteko gure baratzan. Orduan kontutan hartu beharko dugu hainbat irizpide edo bueno, landaren ezaugarriak, adibidez ea nola egiten duten bere haien polinizazioa eta polinizazioan arabera bueno, ezarri beharko ditugu gure landareak bueno, nola bueno, beste manera berezi batean gure baratzean haziak ongi egiteko. Lehenengo saioa izango da Ulia Kolore Baratzan, otsailaren 25ean atxaldeko 5etan, eta tailer berbera errepikatuko dugu martxoaren 11ean Kristianea Fundazioan atxaldeko 5etan baita.